¿Están hechas fotos? Vale. Bueno, ¿y qué más podemos añadir? Bueno, pues tiene una mandíbula muy prognata. ¿Lo veis? ¿Cómo se le ve en las fotos? Sorpresa izana onerako, bai, porque, bueno, ari ginen batzotan esaten genuen, no ze porcentaia sinisten duzue, aurkituko dituzuela, ba, erdira, baino gehiago ez genuen zerkulan, esaten, ez ginelako eusartzen. Baina bat batean, aurkitu genuenean izan zen, bo, izugarrizko, bueno, hori sorpresa eta, bueno, alaitasuna, ez? Hemen ditugu, orduan ez daukagu inun, beste inun bilatu beharrik, hemen dauzkagulako, ba, nahi genitunak, orduan, personaia bera, ahora, are, haundiagotu egiten zaigu. Bai? Haundia zen, baina oin haunditu egin zaigu. Eta nik uste hori oso polita dela, ez? Hornoetan aurkitu ditugu artrosi seinale sinu mordo bat, horrek esan nahi du benetan artrosi oso oso aurreratua zuela, eta min izugarri izango zuela bizitzan, bai. Eta horregatik kejatzen zen, eta horregatik etxera bueltatu nahi zuen. Oso pozik, bai. Bueno, nik espero, ez dakit, hainbeste urte eta gero ez zotezan bilatuko, o hausita, o buskatuta hongo otezan dena, ez zotezan dezara gertuko, baina oso nahiko osoi bilatu due, eta bueno, pues nahiko pozik, bai. Eta honeki, ja, bukatu dela dude guztie, eta jazta. Rian zabalduta zeon, ba, zurrumurruk zian, hemen etzeola. Ez kanpoa eraman lapurtu egin zituztela, ba, orduan, sorpresa izan da, bai. Sorpresa politia. Politia, atsegina, oso atsegina, berri pozgarria, bai. Ez que guretzako oso berezia leku hau, porque hemen torri ginen dokumentatzea, grabatu ere hemen egin genuen hainbat estena, hemen ibilitakoa gara, eta oin egoera honetan ikustia, hau guztia ba oso berezia, eta orduan ja hemen ginela, zentzu dana duka, eta gaina emozionantietan izan da, eta adunien mandibula hori, eta ez dakit. Beti esan dut, oza, txikitatik eukietela buruan Altzoko Handiaren historio hori, eta gero ja, bas, pelikula egiten hasi ginean, ba, pelikula egin nahi nun horren inguruan, gero pelikula egin zan, ja, astuta zaude pelikularekin, ez da, ja, bere bidea indu, eta zu ja beste gauza batean zabe, eta derrepentean, hau, ez da, ba, oso politia, oso berezia. Eta gaina, manduten esplikazioa ez da, bueno. Kontuatzea, hau, oso kanpotik bizi duzu zerbea, oso, osea, ez pixkat arkeologia eta arantzadiren, ez pixkat induzketa horiek eta kontuatzea, azaltzen azten dianien asko daukala narratibatik, ez? Artzen du azur bat, ez azaltzen du bitu, honek erakusten du, oste, pero ez dukala asko sufritu zuela, ez dakit, berrez humanizatu egiten du ez di azur simple batzuk, eta bukaera nola behik uste duten izan dela hor sartu zutela babesteagatik, garai horretan demanda handia zegoelako azur mota hauena, eta orduan ba, ez jendiak esartzeko, hor ba, babestu eta esan zuten desagertu egin dira, eta horrek ja baduka zerbait zinematografikotik ere baita, ez da? Nik esango nuke bukaera hori gure, baina hobeagoa dela, polita badala, ez da, gure pelikularitzat, ere bai, ez da, zenait oso itxiera polita izango zela, ez da? Pentsatzen nahi da beste bat egin, bigarren bat, igual, zera. Ez ingo degunik, baina bai komentatze genuen, bai, momentu batean egin gala pentsatzen egitea dokumental bat ez zurren inguruan.